Gaur eguneko euskarazko ikusentzunezkoen eskaintza 3 hitzetan laburbilduko nuke. Ez da nahikoa. Gu gara gure buruari ahotsa ematen diogunak eta gu gara gure gaiei buruz modu natural batean hitz egiten dugunak. Euskarazko eskaintzak osatzen duen uharte hori gero eta txikiagoa da, itsaso gero eta handiago batean. Kalitatezko izateko, azken batean utzi behar zaio hizkuntzari garatzen, euskaraz sortzen. Behar dira adostasun berriak euskarari dagokienez, behar dira adostasun berriak eta hizkuntza politika ausartak aro digitalean, hezkuntzan ere bai. Esan nahi dudana da, izan naiteken onena naizela euskaraz. Nondik ikasi ditugu guk hainbat hitz, hainbat esamolde telebistatik edo ikusentzunezkoetatik, ez? Nik uste dut euskara saritzea ez dala oztopo, behitxu, kontrakoa, aldeko balorea dala uste honik. Legeak sortu behar dira hori babesteko, eta azkenik finantziazio bideak ere ezarri. Bai, iruditzen zaidala badagoela hor hutsune bat bete behar dena. Bada esaera zahar bat, urak eginen du bide dioena. Horrek esan nahi du urak beti aurkitzen duela, jartzen dizkioten trabak jartzen dizkiotela, beti aurkitzen duela bere bidea. Guk uste dugu euskerak ere beti jakin izan duela bere bidea aurkitzen. Horretarako beharrezkoa da herritar eta eragile guztien bultzada, euskarak pantailen erronkari ere aurre egin ahal izan diezaion.